Gautegi gizarteako udalak helduentzako memoria taller antolatu du otzaiaren ostiral guztietan egiteko otzaiaren bat sortzi ama bost eta hogeta bian. Ostiralero bostetatik saspiretara izango da aretxe erreta kulturretxean. Taierronen honen bidez gaitasun mentala hobetzeko laguntza eskenina izaie erritarri. Gaitasun hau denporaren poderios eta adinaren arabera murriztuz doalarik. Taier honen bitartez memoria estimulazio landuko da adinari lotutako narriadura kognitiboa prebenitzeko tresnak lortzea bideratuz eta gaitasun eta trebetasun mentalak gehituz. Plazak mugatuak dira, ezinbestekoa da izena ematea aurretia skulturretxean edota telefonoz bederatzilau 6 hogetazazpi amabost irurogeteiru telefonoan.